Sukila Kultur Elkartearen 40. urteurrena ospatzeko, larunbatean Kanbon 3 kontzertu berezi antolatuko dira. Haien artean Quartz, B Nafarroako bikotea. Beren soinua blues kadentzia duen rock primitibo eta sakon batean oinarritzen da. Punto de Vista Nafarroako zinema dokumentalaren nazioarteko jaialdiaren 20. edizioa hasi da. Programazioa 18 herrialdetako 19 filmek osatzen dute. Aurten ere, film labur onenaren saria EITBek emango du. Hautagaien artean besteak beste, Anna Basofen 3 Centimeters of Complexity filma dago, Austria eta Greziaren artean ekoitzia. Hofesh Schechter koreografoaren Theater of Dreams ikuskizun berria Bilbora iritsiko da 2 gauez. Dantzariek musikari banda txiki batekin batera, poesiaren eta errealitatearen arteko elkarreragina erakutsiko dute. Argiztapen eta jantzien bidez, paisaia oniriko bat sortuz. Ineriz, eta orain zer egingo dugu? Eros eta Afroditaren aitortzak komedia musikalak, sexualitatearen aniztasuna eta tabu sozialak, modu arin eta divertigarrian aztertzen ditu. Eneritz eta Josuren harreman konplexuak eta ezkutuko desirak agerian uzten ditu. Ikusleak eguneroko intimitateari eta frustrazioei buruz hausnartzera gonbidatuz. Bizitza, memoria eta garaien arrastoak ardatz dituzten 2 laburmetraien proiekzioa izango da Gasteizen. Alde batetik, Bariazioak izeneko filmean, Lur Olaizolak dolua eta heriotzari buruzko hausnarketa egiten du. Sentimendua transmititzeko orduan, hitzak ez direla nahikoa. San Simon 72 lanean berriz, 80ko hamarkadako arkoiris komunitatearen esperientziak berreskuratzen ditu Irati Gorostidi. Estos días sería posible ir a filmar el convento de Lizaso. Kulturplanik onenak EITBren eskutik.